Bueno, lehenengo errezetarekin denbora jun zaigu, eta oraingoa ere, postre bat izango da, ohikoagoa, gaur egungoa, gehiago. Mami egingo du. Mami egingo du. Hasiko gara berotzen esnea, ardi esnea, barkatu, ardi esnea. Hori da, jenteak oraindik batzutan nik ikusi izan dut, mami egiten da, esnea botekua, baina behiana erosten. Ezin dute, ezin da ekin. Ez da berdina, ez da dauka modurik, hoi da. Azalduiko diona, gare batean nola itxan zan, zertako kaikua eta hortako ekarrezu, ez? Bai. Eurrezko kaikuak, zengatik lehenko garaietan ez zeuden beste zeharek. Orduan, zer egiten zan, kaikua erabiltzen zan esnea jezteko. Bai, arditek, beitek, eta hori oso txikia lehenko garaietan, handik dire. Nondik heltzen da kaikua? Begira, artisauak eitzen zuen kaikua hau gabe, zengatik hau gabe izaten zen. Eta jendeak ez zuen erosten, zengatik ez zuen entenditzen, zertako balia zuen, eta nondik heltzen zen. Eta orduan egin zion zea hoi. Eta jende guztiak hartzen du mendek. Pentsazazu holako hundiat. Ezin dezu, erditik hartu behar da. Hoi da, hortik hartu behar da. Orduan, esnea jetzi, bino bian kentartean patu arazu kaikua ez utzi lurrean, zengatik bakizu hanka sartu eta bota itxen duen. Gaur egun hori gazta txapelketetan eta hori behirat, gazta ea garbia dagoen da hor jakiten. Hoi da. Orduan, esnea jezteke, geolengo garaietan zer gertatzen zen. Etzeola vitrozeramikaik, etzeon elektriziaik, etzeon deuse. Orduan, ibaira joten ginen eta harri batzuk hartzen ginen. Da, suta abuta. Eztan da, ez zutenak egiten, oie balio zuten. Beste guztiek ez zuten deusteko balio. Orduan, geho, apurtu gabe mantentzen zirenak, zehat pintza batzuken hartu eta kaikua bota. Zegertatzen zitzaion esne ere? Erre iten zara? Erre. Hortek esaten da, mamiak erre zapori eukin behar dola, ez? Egi. Lehenengo gaietan beti kiskilurrin esaten zaio. Zapore hori hartu behar zuen. Bestelakoan, etzeu modurik itiko mamirik. Gehateatzen zan, eta gatzagaia botatzen zaion. Gatzagaia, bakizu rumianten azkeneko, laugarren hartu egiten zan, eta bota, eta pixko bat ira, da jazta. Orduan, kaikoa balio zuen. Jezteko, mami itxeko. Berotzeko, bertan eta bertan. Eta jateko. Bai. Hortako ja, tamaina txikixagoak ingo zituzten jateko. Bueno, normalian familia bat bakizu handia zen. Bai. Eta mamia bakizu irauten duela, blau boste hon ere ine, hortaz. Bino, eta nola jaten da mami? Bero edo... Epel. Beroa jan itxen da. Berua? Berua. Berua hemengo temperaturan ez? Ez, egin berri horrela jan itxen da. Bai. Ez que, ozten balin badu, zapore guztik aldu egiten dituen. Da orduan, nola ozten den, geho jendea bota behar dio azukrea, bota behar dio estia, bota behar dio eusen gauze. Nik ez diote zer botatzen, eta nik gustatzen esnean sabore hartzea. Hoi da. Baina, bero jaten da, orduan egiten da, eta ikusiko zoan, seitxuen egiten baita mamie, eta zeiten da, jan, seitxuen. Guk orain egiten duena da, netxin, adibidez, mikroondasen edo txapan jarri, berotu pixkitxoat, gatzagaia bota pixkoat, tita. Ze temperatura berro zau? Pues 55, 60 gradutan. Ja, berotu gehiagi. Bai, zu uste? Badakizu noiz jakiten dugun bero da hola? Noiz. Ke ateratzen denen. Baina honek batian... Bai? Zu hauek berreta bost. Bueno, bitartean hasiko gara ere, gatzagaia botzen. Zapore ezberdinetakoak ingo ditu, ingo du bat kafiana, bestia txokolatiana. Eta bestea, estiarekin. Bestia estiarekin. Eta benetako estia, estia honek dauka... Ze gertatzen da, estiekin, erosten ditu eta batzuk dirudite hor likidoa direnak. Hoiek, ez dire estiak ez deuse, bai? Estiak egon behar du kristalizatu. Hoi da. Bueno, botako dizkiogu lau, adibidez, bale? Bale. Iruro izan diazu? Bai, hor non bete. Bale. Eta gero? Hemen ingo izu nasketa esnea, beste... Hoi da. Idoa goiare bat beharko dugu buelta bat emateko. Hasi da pixkitxo bat ez, ikusten kea, orduan jazta, bero da. Hor, 55, ez, hor non baita. Bai, hor songi. Orduan, hasiko gara. Lehenengo egingo dugu, adibidez, kafiarekin, bai? Bai. Bueno, bat egingo dugu txek. Bai, ni beti berotu egin izan dut. Ba, igual,
entzunda, eta gero itxoin beti jaitsi arte temperatura, eta gero botatzen zen legarra. Baina, irekin, lehenik uste dut izango zala ohitura irekitekoa, pasteurizatzeko. Hoi da. Gaur egon ez da zetan pasterizatu behar. Ez da beharrik, eta gainakoan zegertatzen da, asko behotzen malin baduzu geho legarra, ez du funtzionatzen. Hortaz, akau. Bueno, asko gustatzen zaizu kafia? Ni bai. Ni kafe utza asko. Eta kafez nia txikitan, gu kafeznekin hasi gara. Bai, horrelakon bat, adibidez? Ondo. Baina ez du sekula jan mamila kafiakin. Bueno, azkar, ja denbora jutila izan. Gorako dezio gauza bat. Karakol proiektua. Bai. A ber, hor daukazue, Iñaki Uriak indako... Urkiak, bai. Urkiak indako, nola da, proiektu polit batan. Bai. Marraskillo forma daukala. Zer da hori, a ber, pixka eta... Barraskillo forma da, zengatik slow food da barraskilloa. Bai, beren horko logua ero da barraskilloa. Bai. Berak zer pensatu zuen, bueno, barraskilloa egiten balin badugu, osea, egin behar balin badugu eskolat, slow food eskola, zergatik ez barraskillo itxura batekin. Eta orduan bera saiatu intzan, orduan eskola edo izanen da eskola, bai, eta bestea bi antena, bata gaztategia, beste tokiren bat, beste areto bat, eta beste areto bat. Eta horrela, goitik ikusta, barraski itxura bat, bai, hola zien. Bueno, zergatik bota diot eztia hemen? Zengatik normalen jendea botatzen dio eztia gaina. Bai, eta ero apurtu iten da. Bai, eta ez da apurtu behar gatza, mamia. Mamia, bai, eta orain janaztuta, ja saporea bauk eztia dena, eta listo. Hoi da, eta hemen dituzu, lau mota desberdin mamia itxeko. Batzuk esaten dieta, deitzen dieta, eta aizu saiatu niz patxaranakin egiten. Bino moztu egiten da. Bai, patxan alkoholak eta hori moztu egiten da. Ezin da egin, ez kuantro, ez ron, ez nearekin nasketa moztu da. Bai. Eta ordan, hau orain jan beharko zen? Zeman? Tori. Hinda, ja. Hau, begira, sartzen malin baduzu koiaria, eta vuelta, suero alde bat egiten da, eta gazta freskoa egiten da. Da listo. Bai. Hor, Mikaela gaztategia daukazu, Bai. Sarik eta irasitako. Bai, hor Madrilen eman ziriten, bi. Bai, Bidaiatzeko aukera izan duzu. Bai, eta gainakoan sari baten Budapestea behaldu ziuten, ikasterata. Aizu, ze gauza ze ongi, viajalde batea eta bestia. Hau da txoiua. Primera, aizu. Mil esker? Bueno, utzamako mami zora harriabek dastatuko ditugu orain. Eta, a ber, telefonoa ero, zuekin kontaktua jatzeko webgunea? Webgunea, irubebikoitza, granja eskuela ultzamatezetarekin.es edo 6/9 Hor behian dago zuen hortara ditu, familiekin juteko tokila eskolak umen denentzako, ultzamaldean, gaina, natura, dena. Bueno, nik aurrena mamia zer gabe, nik gustatzen mamia, eta euseitu nida, ez? Hemen ez da truko horik ero guk hemen denbora da. Bueno, nik uste dut izan dela, ez dugulako gehiagi oran gutxi berotuta. Bere gradotan ematen malin badozu, legarra oso ongi funtzionatzen du. Gora edo bera egiten malin badozu, akau, ez da modurik. Bueno, nik kafesniak gero hartuko. Bueno, eta txokolatiarekin, posible duzu. Nik utzakin geratzen naiz. Bueno, baina eman beste iri, poratzeko, ze? Ekipoko, ez dut. Nahi aldiz, zue txokolatien eta zuentzako. Bale, hauen etzako. Jesus. Probatu gauza berrikin. Merezi du.